Bai, Jon, bigarren galdera. Bai. Araba herrialdea lehen sektorerik gabe Araba izango litzateke? Hombre, nik uste dut ezetz. Berez, Euskal Herrian ez dago nekazaritza mundua ez dauka pisu gehiagirik, ez? Baina baldin badago lurralde bat edo batzuk nun importantzia pizkat daukana, pues izan daiteke Nafarroa eta Araba, batez ere eta baita ere Araba, ez? Gainera, beste lurraldetan nekazaritzak ez dauka inbeste, proportzionalki ez dauka inbeste pisurik. Baina hemen nik uste dut baduela pisurik eta bai duela baita ere, nola esan, gure nortasunaren, arabarren nortasunaren zati bat ere oso lotuta dago pues, nekazaritzako munduarekin edo herrietako munduarekin. Ez orduan, berez, baldin badago lurralde bat pixkat lotuta dagoela nekazaritzarekin, Nafarroaren kasuan jakina, baina baita ere Araba. Gure ezaugarri bat dela pixkat mundu horrekin lotutak izatea, ez? Eskerrik asko, Jon.